Galtzaundi Euskara taldeak Ibarrako udalarekin elkarlanean 11. Galtza komiki lehiaketa antolatu du. Aurtengo ediziorako aukeratutako gaia Euskaraldia izan da. Euskaraldiaren inguruko hainbat aspektu jorratu beharko dira komikietan. Galtza komikeko aurtengo lanek, aurkeztu beharreko lan guztiek, kinu egin beharko diote 11 egun euskaraz ariketa sozial honi. Horretarako hainbat baliabide badaude, bai Euskaraldiak YouTubeen duen kanalean agertzen dian bideoetan, hor inspirazio iturria bilatu dezakete, eta galtzaundi.eusen ere zintzilikatuko ditugu bestelako bideoak eta baliabideak. Kategoriak dira 12 urtetik berakoak, 13 eta 16 urte bitartekoak, eta 17tik gorakoak. Eta sari nagusia esango duke, 700 eurokoa da. Eta lanak entregatzeko epea gaur hasita, eta torren azaroaren 19 arte izango da. Behin lanak aurkeztuta sariak izango dira, sari banaketa izango da azaroaren 30.